Gabon pilota zale, ongi etorri Olazar txapelketako beste jardunaldi batera Zaldibarren gaude eta joan den astean binakako bi partida eskaini bagenitu gaurkoan Kaiolako partidak emango ditu final sortzirenetako bi partido izango dira igandean Bizkaia Pelotaleikuan profesionaletako maila nagusiko finala denez, geuk ere baliatu egingo dugu Kaiolako etorkizuneko pilotariak ikusteko. Enrique, Gabon! Gabon! Bueno, esan dugu, joan den astean binakako bi partida eta dagoeneko finalerdiak erabakita geratu ziren eta orain, hurrengo asteetan Lauterdiko txapelketari emango diogu garrantzia eta gaur final sortzirenetako bi partida jokatuko dira. Gaur da hile osoen ikusiko ditu Lauterdi barrokuz binakako semifinal eta pasaduteko Bilboko mundiala eta libretiarren da baina Lauterdi barrokuz hartuko ditu hilorenetan da abenduen semifinala da danak. Hortxe ikusten dituzu, dagoeneko pilotariak jaialdiari hasiera emango dioten bi pilotariak beroketa ariketak egiten, azken beroketak egiten ari dira, beraz, une batetik bestera hasiko da jaialdia eta guk dena kontatuko dizuegu hurrengo pare bat orduan behintzat. Hementxe gaude dagoeneko gertu, lehen partidako pilotariak ere, beroketa ariketak eginda, epaiaren aginduetara dagoeneko, Enrique, nik pare bat ordu izan dut, baina Lauterdian eta bi partida izan da, seguruenik, lehenago ere, berdinduko dugu, kontua, ez? Bai, normalien beti izaten di Lauterdikuk laburtxo, abertzela gurtetan da. Jaialdiari hasteko, Faben Ituarte eta Iker Rekalde ikusiko ditugu nor baino nor gehiago, aurreza aurre, bi bizkaitar, Atxondokoa Ituarte eta Dimostarra Rekalde, Xabi Rekalde, profesionalen anai gaztea, hortxe, paseioa egiten, ze espero duzu partida honetatik? Partida honetatik Rekalde, azkenengo partidu oso onain jedau hemen, ota bat Irebazioan bikantin kontrata partidu honei da, sensazio honak amozitxun. Ituarte, lau bat urte zarraua, da oso kampaina hona iten da bil. Gipuzkoako txapeldun urtean pasadan urtien, eta lehen naparrugun partidu hona irebazio dut abertzelan datorren. Eta horre, 3 urte lauen aldia asko da. Edade hauetan gazteak direnean, hori adina eta garapen fisikoak eta abar, garrantze handia izaten du eta seguruenik oraingoan ere horrek izango du bere importantzia, ez? Adine bakar gizta duiten, sarritzen 17 urteko urten da txapeldun da 16 urtean, Suizarretak 16 urtaz urtean txapeldun da adine bakarrik ez da du. Batzuk azkar garatzen direla eta beste batzun aurretik joaten direla arlo fizikoan. Hortxe da, dagoeneko lehen tantoa jokoan da, Rekalderen deja da, erraziritzia Ituarte, bolea sartuko da orain Atxondokoa dominatzera pasatzeko aukera, eskerrez, Zabalera jokaldia egiten eta tantoa amaitzen alegindu da Rekalde, botera zeharka eskerrez, baina ies egin dio pilotak bat eta huts Ituarte aurretik. Eskerrez ez da, sartu postura txarrin, pelotik ganera etorriago eta gero Zabalera urtutza. Eta eman egin dio, hortxe ikusi dugu, eman baina... Ganera etorriago peloti, apur bat metro erdi urruntxu aukio lau hobeto jokoan. Eta zuzenean, Zaskira Ituarte, bere guztoko pilota aukeratu eta lehen sakea egiteko gertu, hortxe da, Atxondoko pilotaria gaur bentsat, honentzat bidaia erosoa, Atxondotik Zaldibarrera salto bat dago, eta Dima ere ez dago oso aparte, eta zentu horretan pilotariak eskertuko dago, ez? Beti, inguru jokatzei eta jentide bezaun eta beti oten aldia. Bigarren tanto Ituartek sakez egin du, eramateko modukoa zen, ondo atera zaio esker paretetik, baina... Ez dago eskun sartuta. Bi eta huts. Hor da, hortxe ikusten dugu. Ez da, ondo jarri,
Jarri baino ez du eskuan ondo sartu eta... Ez da eskunde, ondo sartu da, ez da sartu eskuaz. Bueno, bieta huts, Faben Ituarte aurretik. Final sortzirenetako partida da hau. Abai hartu du, atxondoko gazteak eta zabadoa. Sakea da, eskerrez, gora. Aurrekoa bera, hau gora. 3 eta huts. Bueno, buruz-burukoetan, beti izaten dena, sakeak sekulako garrantzia dauka. Bai, beti egiten dugu sakiek. Horrek izen die, kasi, behone falla ikuk, ez sakia estanto iniku bino, behonek erresta bari gitxitza. Horre aprotxatzeko modukoa zen, erreston bajarri eta tantoan sartzeko, baina, bueno, batzutan ematera ere joaten da pilotaria eta ies egiten dio pilotak. 3 eta huts, Ituarte aurretik, hortxe da, sakea egin du, eskerrez, barruan da, oraingoan Errekalderen restoa, bolea zen luze Ituartek, eraman Errekaldek, orain aukera dauka Dimostarrak erasora pasatzeko, baina ez du baliatu, bipareta eskerra egin, bikaina Ituarteren tantoa kantxaen erdian jarri da, Peio Etxeberria berak horren modan jarri duen jokaldia izan da, legezarrean bipareta eskerrarekin eta bikain atera zaio 4 eta huts. Honi Ituartei beti guztagako hori, eskeraz frontoien erditik ormau izan joti eta behorrena izan da. Eharra izan da, eharra izan da. Eleganten ja. Bai, 4 eta huts. Aitaren batean, abantaia polita lortu du. Ituarte, hortxe da, beste sake bat, orain eskuinarekin sartuko da Errekalde Ituarte pilotaren bila, esker gantxoa, darra, 5 eta huts, bigarren kuadroan hartu du, eta eskerrez nola gurutzatu duen, bikainen markatuta, ezer egin ezin Errekaldek, 5 eta huts. 5 eta dauz da, resulta honak inge dator, bai, gero ondo azei da, Bai, konfiantzarekin, hausart eta aukera daukanean, tantoa amaitzen. Aukera daukanean, tantoa amaitu. Hor da, Faben Ituarte. Beste sake bat egiteko gertu. Eskuinez. Errestoan, Errekalde. Ituarteko orain txokoan luze, tanto, hau ere, tanto, horre engainatu egin du Ituarte, gero gainera eskerpaetean luze, pega atera zaio. Eta abiatu da, baina ikusi du Errekaldek horra etzegoela iristerik. Ez. Da besti, trabaitzan plantin jau, Ez, hor geldi geratu da, baina hor... Geldi da eta... Zegoen iristerik. Beste batzutan akaso, erasoan da bienak mugitzerik baduka, baina kasu honetan uste dute... Ez. Berandu jundan eta... Hori da, tanto garbia izan dela. Berandu heldua. Bueno, eta Errekaldek egin duena da, ikusita... Errekaldek bera bainok bere laguntzaileek esan dute. Bueno, hau moztu beharra dago, eta aukira. Bai, ezelan moztu... Ez da, erreza izango, Bueno, azteko, eseri, arnaz hartu, pare berba egin, eta aia dinamika aldatzen den. Bai. Bueno, hortxe aginduak ematen, bere anaia Xabi inguruan daukala. Hor da Ituarte, bien bitartean, pilota eskuetan duela, sake egiteko, gertu. Konfiantzarekin dagoen pilotaria, ondo azten baldin bada, oso arriskutsua da. Hor da, Ituarte, sake egiteko gertu. 6 eta huts, atxondoko aurretik. Eskuinez hartuko da Errekalde. Ituarte erasora biterdian, esker gantxoa erdi-erdikoa. Orain Errekaldek dauka, erasora pasatzeko aukera, luze jokatu du, eskerrez Ituarte. Berriz ere luze Errekalde, nahikoa lan orain Ituartek. Errekaldek luze eskerparetaren bila, eta tanto ondo gurutzatu du oraingoan, 3 erdian sartu da. Eskerrez Ituarte, baina ezin... Pilota eraman, lehen tantoa urdin, lehen tantoa Iker Errekaldek. Apur bat animetan da nontxeta tanto batzuk ditun. Buruz gozta zego nino zeike bat, Sake hartzan nahikoa da markailu iraultzeko. Piskat asmatu ezkero, asmatu egin behar, baina... Bai, oraindik ere, hau hasi berritan. Dago, hor da, sake egiteko gertu, Iker Errekalde. Gaztea 2007koa, pentsa oraindik... 19 urte. Lehenengo txapelketia, da bestia 3. Da horrep beti egiten dago, urtietan da bilenak eta hor da bilenak esperientziak eitxo egiten dago. Eskarmentua beti da importantea. Bai. Bueno, sakez egin du, lehen tantoa.
Eskerrez hartu deitu arte ikusten duzuen moduan. Bai, jezake ona, Bai. Bezu betuen bezalo luze ziaz. Gorputze luzieko, bezu, bai, horrega. Oraindik gaztea eta egin gabe dago ikusten zaio, oraindik ere egin gabe dagoela. Baina hartuko du honek sasoia. Hor da, luze jokatu du, botiboleaz Ituarte, eskerrez errekalde entregatu egin du. Aukera duke Ituarte dominatzera pasatzeko, baina oparitxoa hor eskerrez sartu da, apur bat berandu iritsi da pilotara. Berandu iritsi, gero beti gora ormaizek joten beztau, apur bat bultzen. Zer egin gura izan du? Bultzen jemoruen, ni pentsot, injarra motza beti gora, hor eskerraz beti gora jota, bota ingo da dela kanpora eta haitik arrizgo da dela bera eta gero bere. Bai, hor oparitxoa egin du eta hirugarren tanto urdin, 3-6. Rekalde, sak egiteko gertu. Hor da, gaztea bai hartu. Zabalera, naita. Naita. Bai, ondo errestoan Ituarte, erresto soluzea, pentsa, bostetik sartu beharko da Rekalde. Eskerrez orain Ituarte, Zabalera, egingo dio opari asko, lehenengo Rekaldek egin ditu opariak eta orain Ituarte egiten ari da opariak, Ituarte guztetako da, holan pelotegun asko barik, peloti urrin bototi, beti Zabaleko arriskatzea gustatzen zaio. Zabaleko errezara eta zulora eta besti gainek eta indezela, hori arrizgau izaten da. Zuluen ezain beste, Zabaleko errezan arrizgau izkero, lantzen bilen bat kanpora. 4-6, errestoan zazpitik, barruan Ituarteren errestoa, Bipaleta legezarrean, iritsi egingo da Ituarte, jaso aukera Rekalderentzat, pilotaren bila joan da, baina entregatu egin du, Bipaleta orain kontrarazoan Ituartek eta tanto eskerrez amaitu du Ituartek, izan du Rekaldek tanto amaitzeko aukera, baina... Goitxotik injaute, gero bestiek lehenik iguruzen nahi ingun ondo urtotza. Hirugarren losara ies egin dio pilotak hor, eta Bipaleta eskerrarekin bigarrenez, eta hau ere perfecto. Gero perfecto urtotza. Rekaldek berez ondo egin du, pilotaren bila joan da hor ez emateko denporarik Ituarteri, baina zailo jokalde ondo atera. Goitxora joa dute. Txapa kontra arrizgau alau hori, tanto arrizgau euskero galtzeko eukeri bortxoten da eta arrizku eta... 7 eta 4. Ituarte berriz ere, sakearen jabe. Hor da txondoko gaztea. Debetik sakea da, eskerrez ondo bildu donengoan Rekaldek, boleaz Ituarte, eskerrez defentsan Rekalde Zabaletik bildu eta atzeratu gaizto jarri gainera, barruan, pikain, nola. Ondo, Ituarte ganetik pasaute. Bai, eta nola egin duen jokaldia, Zabalera erraz iritsi da hortxari gara ikusten, eskergantxoa Ituartek eta altuera manez, pilotak gurutzatu, buruz gain, bikain izan da Rekalderen tantoa. Errezan be, justo dena, suertik edo. Errezan justo sartu da. Bai, pilotak da derra, Bai, ondo joka dute. 5 eta 7. Esan dugu, buruz-burukoetan sake hartzea nahiko izaten dela gauzak paregatzeko eta 6 eta 8-tik 5 eta 7. Bai. Luze orain, Rekalde. Ez aukera bat izango du. Iker Rekaldek. Bai hartu eta sake egiteko gertu. Eskerpaetatik ondaten zaio Ituarteri. Aire sartuko da Rekalde, eskergantxoa Zabaletik Ituarte, eskuinez, eskerpaetaren bila, horre belauniko jarri da, 3an indartu etorri zaio pilotak, eramateko moduko ere bazen, baina ez du. Ondino ofizio falta da hor, ondino barritxo da hor horri aire sartzeko eta sartu enbida, ikesteko. Baina... Ikasi aurretik kale asko egin behar dira, ezta? Bai, kale asko. Partidun bino, entrenamentuetan horrek aproba oketi jau bi, ez partiduetan horrek egin ezkero partidu galdu jendie. 8 eta 5. Ituarteren abantaia 3 tantokoa da, 6koa ere izan du, 6 eta 8koarekin. Hor da Ituarte, sake egiteko gertu, Debetik, indartzu, eskuinez, ondo errestoan Rekalde, Ituarte eskergantxoa txokoan luze, eskerrez pilota atzeratu eta zabaleratu eraberean Rekaldek, gero eskerpaetan sartu egin zaio, nik uste dut deja da egitera joan dela,
ikusi intzako apur bat deja egiten doi murun, baina hormala juntzako pelotik eta ez dut zaitzi lekuik joteko. Hortxe, eskerkada hori oso ona izan da, Zabaletik behartu egin du Ituarte bolea sartu da, baina gero hor, zalantza egin du, paretara sartu horretik eskua sartu edo ondoren, eta eskenean ez bata ez bestea. Ez bat ez bestea. 9 eta 5. Faben Ituarte, sake egiteko gertu. Hor da, bebetik gaur sakea da, ezin horrengoan. Oindua saki izen da. Bai, 10 eta 5, bebetik abai ematen dio, abiadura ematen dio, eta ez da erreza pilotaka da hori kontrolatzea. Bueno, berriz ere bostantuko errenta. Gerturatu da, bitantora, 5 eta 7koarekin Errekalde, baina sake hartu du berriz ere Ituartek eta 10 eta 5. Bueno, lanerditara gerturatzen Ituarte. Pilota eskuetan duela, txikusten duzue. Atxondoko gaztea. Badoa beste sake bat egitea. Ezkerrez hartuko da Errekalde, gainean da, Zabalean, bikain, ezkerrez nola zabaleratu duen Ituartek iritsi bai Errekalde, baina ezin jaso, 11 eta 5 eta bigarren atxeen aldia, Errekaldek eskatu duena. Berriz ere jokoa etetera. Arriz gau ondo injau Ituartek, Ondo zabaldu du, ondo. Ezkerrez lehen kuadroan. Errekalde ondo junda, bai, atzen nien harrapo garran pelotia, gorputzei bulte dimoti faltezizako gana iteko. Bai, hortxe ikusten duzu, Ituarte... Aitxeaz. Eta aginduak jasotzen. 11 eta 5. Bueno, momentuz, zan daiteke, bera ari dela dominatzen, ez? Bai. Ekimena beria dela. Bueno, pentsau hori itxiziegu, bera dominako daula, zeko, aspaldezen itxun emaitzak eta ikusit eta emaitzak ondo ditut anaia. Xabi Errekalde, bai. Joan zen astean ikusi genuen gainera, iazko finala bera jokatu zuen hemen, eta irabazi ere bai. Ez, galdu. Hori da galdu, bai. Bueno, eman du, profesionalitara jauzia eta ondo indartzu ekin dio, profesionalitan ibiliari. Bai, indartzua sartu da eta berra. Sorte daukan. Hor da Ituarte, sake egiteko gertu, 11 eta 5, errestuan Errekalde botera jarriko da Ituarte, pilota atzeratu eskerparetaren bila, Airez indartzu Errekalde, botera Ituarte, Airez hartuko da berriz ere Errekalde, botera jarriko da Ituarte, txokoan nola moztu duen, engainatu egin du Errekalde, bikain, eskerra bikainari da erabiltzen, gaurko neurketan Ituarte. Ituarte jugada gonak egiten da bile, guztu bitako behorri hori, da ondo, Eta pilota zaldeari ere bai, txalo zaparra da, ondia eskaini diolako. Nola maitu duen hortxe, etak. Txapa gainean, artista Ituarte. Bai, benetan tantu polita egin ditu, eskerrez batez ere, biparetaeko bi orain txokoan utzi duena, eskergantxo bat ere bai, ale ederrak eskaintzen ari da, Faben Ituarte. 12 eta 5. Ituarte. Eskerrez Errekalde, resto bikaina. Goleaz Ituarte, Errekaldek dauka aukera orain. Luze jokatu guran, Airez hartuko da Ituarte, Errekalde zer egiten duen, dejada, entregatu egin du. Orain lanak, eskerrez bildu, Ituarte boleaz, bipareta, oso arroa, Zabaletik moztu, eta gaizto jarri, Edarra Errekalderen tantoa, Zabaletik nola moztu duen horre boleaz, bipareta egiten ahalegindu da Ituarte, egin du, baina erraz iritsi da Errekalde eta moztu du gaiztu, hortxe ari gara ikusten, txapaineko benetan bikaina, ez du inolako aukerarik eman Ituarteri, 6 eta 12. Errekalde ikusteako pelota luzi izango dan trazia, Piskate egiten denean, ez? Bai, ondino ibilin bideu, ibilten poizu luzi eta bizkorriten da, da gero pelotazu jotoko bezo luzi edeko eta pelota luzien trazideko. Eza jota lau pasau zine eta justu nibiltzen dina barik golpiaz biderraiteko. Antzekotasun bat topatzaldera 18 urterekin urruti zena, alegia fin-fina eta baina nervioarekin edo... Urruti golako zen, Bai, oso... Urruti izan igul segurutxu. Segurutxu ba. Bai,
Bueno, urte, 17 urtaz, segurutxu, gehiago zurrota. Baina bezen, fin-fina, meharra eta baina nervioa zuen, garrotea. Nervioa. Bueno, 12-6, pasa, Rekaldek. Abeituz, Zabala oin 2017 txapaleta ban hemen, Bai, lehenengo mailara eta gontxe alegu da praktikamente lehenengo mailara, eta 6 urte profesionaletan, eta horrentxe ari da muturra erakusten, benetan. Bai. Igandean ikusiko dugu, Bizkaia pilotalekoan, errestoan, ezin, Ituartek, bigarren sakea, Rekaldek, 7 eta 12. profesionala beste toke bat egiten dago, lehenengo mailako profesionalak eta hemen urte batzu bai. Guten debuteute segidun gora bai beste batzu ondo kostata. Da, guten dienak ondo. Hori da, lehenengo pasa egin behar da profesionaletara, eta gero bidea egin, bai. Gero hori bidea egitea. Zabalari ikusten zenio baina, duela 2017an... Bai, ikustako ari toka bat luzetxu eukela eta galdu joan asko, bai egingo dugu, ez dugu ingo, bai toki ideko eta ingo dugu baino, jebitxu. Azkenean egin da, iritsi da, bai. Beste sake bat, 3. 12 eta 8, 8 eta 12. Bueno. Baina 8 urte bidi ninja, Bai. Na, Pello Txogarria be, hemen 2016 txapeletara, behatzi urte. Bueno, lentsu bati da primeran beha, sortzi bat urte bidi nemon da. Pello bera esaten zuen, Irribarria eta Altuna eta Aimar eta Irujo oso gutxi daude. Beste guztiok denpora behar izaten dugu bidea egiteko eta gora iristeko. Bai. Baneka batek izoten dugu, beste batzuk kostata. Espezialak gutxi. Hor da, Rekaldek aukera zuen horre, emateko laugarren kuadroan nahi zuen egiteko aukera zuen, baina... Hoxe izan da utze esatea gona. Bai. Pelota franko da. Eta bizpeiru egin ditu, pare bat eskerrarekin eta orain eskuinarekin, emateko modukoak eta ia pilota ikutu ere ez, Ikutu injo, eskutik jauzi, jago. Bai. Aukera polita zuen ba. Bai. Bona, 13 eta 8. Faben Ituarte, sake egiteko gertu. Hor da. Bizkaitara, Bebeti. Ondo errestoan Rekalde. Zabaletik botera jarriko da Ituarte. Ez du gurutzatu, eskuinez Rekalde. Airaren bila, eskergantxoa, indartzua horre Ituartek. Kantxaen erdian, frontizetik ondo atera zaio eta aurrera egitera baki du Ituartek eta eskargantxoarekin behartu egin du Rekalde, iritsi bai, baina ezin jaso. 14 eta 8. Iritsi ondo ja, aurrin onda bai, poizu luzi eta ondo juten da pelotara. Ez du bakaso behar den moduan gurutzatu Ituarte berak ere, eta iritsi da, baina ez du gero berdean jarri. 14 eta 8. Beste sake bat Ituartek. Bebetik hau ere, eskuinez, bikain errestoan Rekalde, irutardean eskergantxoa, Zabaletik Rekalde, bildu eta behartu Ituarte, botera jarri beharko da. Rekaldek zer, eskuinez, indarrean, bostean eskerreze Ituarte, luze jokatu du. Bosterdian Rekalde, eskerparetaren bila, Ituartek entregatu egin behar, Rekalderentzat aukera, deja da egiten alde egin du da. Eta bere alaina, zuzenean txapapera, zuloa bazegoen, eta ondo egin ezkero. Ondo egin ezkero, txokoena degadin malau, tanto izango zanain baten baina. Baina ez du asmatu. Ez du asmatu. 15 eta 8. Bueno. Akaso dominatzera pasatzen denetan, tanto amaitzeko premia hori sentituko du Rekaldek ere. Bueno, hor da Faben Ituarte, sake egiteko gertu. 15 eta 8 ari da irabazten, atxondokoa. Errestoan, Ika Rekalde. Bebeti sakea, barruan da, gainean da, eta tanto. Bebetik zitala. Asatu du 3. kuadroa eta gaizto jarri du. Bueno, 16 eta 8. Ikusten dugu errepikapena, gaizto atera zaio, Rekalderi eta ezin jaso. Esku ondo sartutza baina, ez da basarta ditxuria. 16 eta 8. Pilota lurrera, bota du Ituartek. Fragak behar den moduan
Jantzi eta badoa, sakearen bila. Bai hartu du Faben Ituartek eta egin du sakea ezin, oraingoan ere, eskerrez ezin kontrolatu. Ezin. 17 eta 8. Bueno, gaur ikasgai ona Rekalderentzat gaztea da, eta bidea ingo du, baina... Bai, lehenengo partidu irabazi ban da, eta bigarrena irabazi bala hobeto baina, beti gara junbida nagutxin bideu, bata irabazi, jaurungu irabazi, ja... Baina, exigentzia honditzen doa, eta eskarmentu duen pilotaria gaurrean, eta gauza asuntoa zaildu egiten da. 17 eta 8, Ituarte, sakea egiteko gertu. Eskuinez, eskerparetetik ondo aterak zio Jarrekalderi, altu ere eman eta ondo errestoan, iruti, txokoan, jokaldi ona, iritsi eginda, bere burua lurra botata, bipareta efektuarekin orain, ezin Rekalde, defentsan ondo aritu da, baina asmatu egin du Ituartek lehenengo jokaldia txokoan ona izan da, ez da nahiko izan, baina gero eskerrez bipareta orain bai efektuarekin, 18 eta 8, hortxari gara ikusten, Enrique nola bere burua lurra botata jaso egiten duen, baina gero hor preso geratzen da. Ituarte ondo asmatzen da bil, juga askota danak ondo urtetutzen. Bai. Ondo inja. 18 eta 8, abantaia handia, erosoa dauka Faben Ituartek. Hor da berriz ere, bebetik, eskuinez, gora, kostatzen nahi zaio, Ituarteren sakea kontrolatzea Rekalderi. Jo nino barritxua, ordu gitxi frontoien da, egingo da, segitzen da, egingo da. 19 eta 8. Bai, anai inguruan izan da, eta pilota eskola ere bai, eta bueno. Launek entrenetakotan bintiek izkero. Beti errezagoa da, Orduik emun ez da benik izte frontoien profesionaletan jogatzen. Ordu mordo bat frontoien egon da. Egon daz, lan enja. Mirairik ez dago. Hor da, arrestoan Rekalde, gainean da, Ituartek aukera, txokoan luze, eskerrez Ituarte, altu eraman, bere buruari denpora emateko, bita erdian eskerrez txokoan inda utzi du. Txapainan Ituartek, 28ko egiteko, sekulako tantoak egiten ari da, eta tanto asko eta honak. Hortxe ikusten dugu, bitardian. Eukera botan bida, handik. 4 biterdi 3 inguru nuki da eta ondo zuen. Bai, eta eskerrarekin amaitzen ari da, Izan txokoan, izan zabalean, izan biparetarekin, edo izan eskergantxoarekin. Tanto asko amaitzen da Ituarte. Hor da, sakea eskerrez, ezin, 21 eta 8. Partidaren bigarren zatian saketik mina handia egiten ari da Ituarte. Kostatzen nahi zaio, Rekalderi. Bueno, 24 minutu neurketa zienetik, eta Faben Ituarte, final laurdenetarako txartela eskuratzetik oso gertu tantu batera. Hor da, behar ditu lain, pilota lurrera bota, orain hartu, plaka kokatu, eta pilota zalen txalo artean, azken sake egiteko gertu, Faben Ituarte, eskerre Rekalde, ondo errestoan, bolea sartuko da Ituarte, luze eskerparetean, ezin, kontrolatu Rekaldek eta azkenerako 25 minutuko lehiaren ostean Enrique, 22 eta 8. Irabazi du Faben Ituartek, 6 eta 8 aurreratu da, eta hortik aurrera, gerturatu da, 5 eta 7 Rekalde, baina 10 eta 5, 14 eta 8, 20 eta 8, eta azkenerako 22 eta 8 garaipen garbia lortu du atxondokoak. Bai, ikusi da beste veteran 8 eta 8 dominitan da gala tantu eta urte gehiago eta esperientzia gehitxua dekona. Hori ikusi jena pentsau zarro. Bueno, hola ninbida eta hola juten digorutz, ibilit ordu mordua frontoin pasaute juten digorutz. Bueno, hementxe dokagu, jaialdiko lehen partida irabazi duen laguna, Faben Ituarte, Gabon. Gabon, bai. Bueno, 22 eta 8, garaipen eroso hasi eta amaitu, nagusi izan zara. Bai, nagusi bai, ez da izen oso partio politxe, igual ordu erdi bez ez dugu egin, baina, bueno,
Rekalde ondio gaztie da, nik 3 urte atate hotzedaz eta hori gerten da kantxan. Bere lehenengo olatarra da ni hemen 4. urtean ator eta aldi da hor, bai. Hortxe, aritu gara komentatzen Enrikerekin batera eskarmentua, garrantzitsua dela eta ikusten da, zuia eginago zarela, eginago zaudela eta oraindik ere Iker gaztetxoa dela, ez? Bai, hori da, ni hemen ator rusto torneoko sarrena nazela eta ni hemen ez dut ezebe demostrau bide, erreura dauz hor debutetako edo enpresegaz entretan, da ni hemen atorre niri egiten eta urtetan bada ondo. Hori, gaur jokue aguantetia izen da, banek izen ni bai hogeixo botetan dauela, así que hori, eta gero konfiantzi behin hartute egin da estanto batzu, hori. Urrengoek egongo diez gorra bai. Eskerrez asmatu duzu, iparita egiterako orduan, txokoan lagatzerako orduan, esker gantxoren bat ere bai, gaur eskerrak ondo funtzionatu dizu. Bai, kenduta sakerrestun ez naso gustora geratu, estelan bai, gustora partiduaz. Faben, eta bukatzeko ja finala ordenetan zaudez, zeu esan duzu ez, hemen ja nagusenetarikoa zara, zeharrezkatzen diozu txapelketari, oze helburu daukazuz? Helburu edanen iguela, txapela tatie, baina hemen sekula ez dakigu. Hori, jokatu, disfrutau eta neure maila emon bintzat. Zorionak eta segi gozatzen. Bai, eskerrik asko. Hauetxek Faben Ituarteren adierazpenak gustora egindako lanarekin, nola ez, garaipen argia eskuratu duelako eta orain ja, bigarren partidako gazteak ere gertu daude eta hauek berotzen duten bitartean, guk atzera egingo du denporan eta 2016ko Kaiolako finalaren laburpentxon bat eskaini behar dizuegu eta seguru handagoen bat ezagutzen duzuela, bestak beste igandean goi mailako maila nagusiko finala jokatuko baitu. Gozatu erreportajearekin. Etxeberria, aurrera xagoa repatuko du pilota orain Adonisek, moztu, ez du ikusi nik uste, azkeneko momentura arte aurrean zuen aurkaria eta Kosta egin zaila pilota nindi nora etorriko zitzaion ikustea. Adonis. Eskubiz erantzungo dio, 6. kuadrotik, erdi utz egin da tanto. Suertez, tanto. Estu ibili da aurreko 2 partiduetan. Lehenengo partidu erdizien bizetan galtzen onda, azkenin bueltan onda bizetan, fizikamente ondo eta partidu ondo ametsi zen dut horretik irabazitu partidu. Ona sakea. Txokoan utzi, ez zinarrepatu, ondo. Bi aldize, sake errematean, lehen da bizikoa kantxoarekin erabakitu eta oraingoa txokoan Pello Etxeberria, hau ere gaiztoa da, baina ondo atera du, ezker hormatik Adonisek. Zabalean ederki. Jaso, beste aukera bat oso ondo Pello. Orain arteko tantori gonena agian hause izango da 3 pilotakara, sake bikaina, nahita zabaldu eta gero txokoan luze utzi. Adonis, bere txanda noiz iritsiko zain, pazientziaz tanto honetan. Botearen zain gelditu da Pello. Erki ari da pilota mugitzen, airearen bila joateko moduko pilota zirudien, baina ez du arriskatu nahi izan. Orain bai sartuko da. Ondo gurutzatu. Erdian ezkerrez, tanto gogorra. Adonis defentsan, erasoan Etxeberria. Nekatuta behar dute biek. Huts orain Etxeberria, bolea moduko bat egiten saiatu da eta esertzeko une egokia izan liteke orain Adonis entzat. Ateratzeko.
Zai dago aurrean, botera jarri, ez dio etekinik atera, bertan da Etxeberria. Airez orain Adonis, ondo, gurutzatu du. Apur bat soltu da, lehenik etxotzat jokatzea edo. Joko klasikoa biak. Hortxe sartuko da Airez. Ez du bat ere bihurritu pilota, aukera Adonisentzat. Orain bai, orain ez dutu bat eman dio zabalean Adonisi. Urrengo pelotakada ez da haino nahi izan, baina nahikoa tanto bihurtzeko. 13-10. Join gotentuen Etxeberriako hobeto jokatu dut, Zabalea injertzu eskergaintzu jo dut, de apur bat handika han oblige dut, da gero urrunguen bentakak jartu. Hor oblige dut, da gero ugadi iteko leku gehiago. Nor jasotzen duen. Pixka bat behartu nahi izan du pilotakada horrekin. Ederki Adonis. Hortxe du Pellok aukera. Txokoan ondo. Oso ondo. Berdin du ondoren. Laugarrenetik. Aurrera. Urdina dabil. Bidea erakusten. Ondo gelitu da zain. Zaki oin be, da ondo horreztak. Luze orain ezkerrez Pellok. Eskubiz ere moztu, asko arriskatuta lortu kantoa. Partida hau bukatu eta gero, hasiko da beste finala. Binakakoa. Larrañaga eta Miguel Pérez Urreta Bizkaia eta Garmendiaren aurka. Etxeberria aurrera egin du. Ederki zabaldu, bolea zorain bigarren pilotakada Pellok. Txokora sartu da garaiz Adonis eta parekatu du piloteoa. Airez Pellok, ona gantxoa. Erantzun egin dio, hanketara bidali eta tantoa berak. Ante berak, oin biden belan asko ine, baina erantzun hona eta hanketara jotza eta tanto berak. Orain arte pasarik egin. Ez eta askotan jokatu duten Luze. Aztertu da Adonisi. Ezkerrez eraman ozta. Aukera Pellorentzat, bipareta ona. Harrapatu. Beste aukera bat eman dio eta ez du txegin. Pelota zaila harrapo dugu Adonisete, Etxeberria baiterak harrapo dugu, zuluen ondo moztu, baina tanto noin. Adonis. Sake bueltan pelota atzeratu. Airez orain Pello. Ezkerrez zesto harrak. Ez dio minik egin. Bolea. Adonis. Baztertu egin zaio Pellori. Adonise dejada. Harrapatu, baina beste aukera ona. Ez du aprobetxatu. Ea, nola bukatzen den tantoa. Oso ona dejada. Harrapatu Adonisek. Ipareta egiteko ez zuen txarra. Pello. Ona. Atzera joaten behartu du. Kanpora. Ondo botata baina suerte txarra. Oin neki neki bizek duz oso nakatuta.
Adonis, volea. Ezkerra idea erdira, atera zaio Adonisi, lanak orain Gipuzkoarrak nekatuta, hau ere tanto gogorra baitua bipareta efektuarekin, barruan osta, tantoa urdin. Itxik onda tanto, Adonis egin duen, ezkeia partidu gogorra da, eta pelotaz askota nekatuta. Azkeneko pelotak eta hori jo behar izan duenean. Ondo moztu du. Aukera orain aire sartzeko, ez du aprobetxatu, erdira atera zaio, Etxeberriak gainetik pasa nahi. Zabalean beste aukera bat Nafarrak moztu, eraman hori ere. Ontsi horma, bizak ezkerraz. Bai, oso ona. Egokia zen aukera hori, eta ez du altzerri galdu. Preso harrapatuta zeukan ezkerraldean. Erdian Adonis. Txokoan ezkerrez Etxeberriak, boleaz orain, hau ere gogorra izango da. Adonis. Aire sartuko da, txurro, baina kanto. Ezkerre horma ikutu du, baina indarrik etzuen hanketan Etxeberriak frontisaldera joateko. Adonisek bolea, aurrera egin du Pelok, lehen bailen bukatu nahi du. Eginda daude, barruan. Eta atzen geldituko da Pelok. Bipareta, 19 eta 21. Behitz, gaztile motza Adonisi, besti, nunden dikusi dut geldi duguna, eta hori atzenengo bipareto eutzeiki behizeko zagapena errez. Pelota gozoa harrapatuko du, kantxaren erdian, asko behartzen saiatu da. Hortxe du Pelok aukera bukatzeko. Ederki jota du, eraman hori ere Adonisek. Sotamano bere burua defenditu Adonisek, Etxeberria bote ingo dio, lehenago sartu du. Eskua zestoarrak, Etxeberria. Biladoa, bai. Gantxarekin bukatu du. Iaia ezinezkoa ikusten ari zen, gertatzen ari zela tanto egitea, baina lortu du garaipena Olazar txapelketan. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
Gabon berriz ere, Zaldibartik Olazar txapelketan gaur Kaiolako bi partida, lehenak kontatu dizuegu, garaipen argia eskuratu du, Faben Ituarteko 28 menderatu du Iker Errekalde eta bigarren partidan Joanes Sestao eta Ibone Ibarra hariko dira nor baino nor gehiago, dagoeneko beroketa ariketak eginda, epailearekin paseio egiteko gertu, hortz ikusten dituzue protagonistak Herrike, hemen ikusten da eskinilak eta kolore gorria dauka hasiera baten Sestau jartzen dute pilotazaleak, katedrak Sestau jarri du favorito. Ba, nape favorito klaru ez Sestau da. Naiz de Ibarra lehenago aurreko partidua Uriarte irebaz izan eta bat, partidu honain eta jenti posi gatu zan da ilusinotxuaz, baina gaurpen dut honek besti honek Sestauk errez irabaziko zela, errez ero bintzete bai. Zera torneo irazteko favorituetako bat, ez? Bai. Gero hori kantxan erakutzi behar da. Bai, hori kantxan erakutzi behar da, beste hiru laua porre moloku, bai, honenetan ibiltzeko moloku. Hau erramilete horretan sartuta dago, Bai, ez? bai. Bueno, berak egingo du, lehen sakea hortxe da, dagoeneko, gertu, zapatiak eta ondo likido pixkate bota du, ondo ebatzeko, eta sakea egiteko gertu, Joanes Sestau. Hor da, adunako pilotarik gaztea, bata zein bestea 2006koak, beraz gazteak, lehen sakea, Sestaurena aurrera egin du, Ausarte Ibarrak, ondo errestoan, Luz orain Sestauk, ezkerrez altuera eman dio Ibarrak bere burua denbora emateko, irriste egin du, hala ere jaso, aukera Sestau, txokoan eusten ahalegin du da, engainatu egin du Ibarra, baina bere boleaka da, txapara. Txapara, hori, engainete danak ditu, bai, azkenien lehengo buenen bida. Sestauk izetan arriz gaur ipea, Ibarrak lehengo estrepez haute zartute eruen, Bai, ondo. Bai, horre, engainete garbi eukidut, ez dut metro hori jota betantu izen da, bai, Errez ikusiko zuen akaso, eta, tanto amaitzen ahal egin du da. Ondo jokatutako izan da, baina ez du asmatu. Errez hemendik ikusten da. Hori da. Errez hemendik ikusten di horre jugado. Gero kantxan egon behar da. Ba. Hortxe da. Ibarraren, Eibartarraren lehen sakea. Kontzentratu eta badoa. Abai hartuta, sakea egiteko gertu. Eskuinez esker paretaren bila, sakea da, ondo errestoan Sestau. Esker gantxoa, txapara, hau ere txapara, berremate hona izan da, bikain gurutzatu du, baina txapara, Ondo ez da darriz edo, txapa azpizien dize. Bai, ondoin ja, Bai, pilotan. Da horre moruen honako izen duen pelota eze kontra dago nien da normala, eukeri hartzen da nien. Arriskatu behar dauka. Bai. Ondo egin du, hor sakea ona izan da, eta bigarren kuadroan pilota aukerakoa izan du, gurutzatzen ahal egin du eta... Lehen bat egin jabena inbestiek. Hori da. Eta ondorioz, bana marka joan. Adunako gaztea, Sestau, sakea egiteko gertu. Hor da, pilotari boteak emanarazi eta... Eta badoa. Eskuinez errestuan Ondo. Ibarra boleaz Sestau entregatu egin du, Ibarra entzate aukera luze jokatu du, barruan da, eskerrez eraman Sestau, bolea sartuko da Ibarra, indartzu, bikain, eskerrez, ezin, bikain, Ibarra errestoan ondo eta gero erasoan ere bikain eta bai, honek launa egarri ditu, salea egarri ditu, Ibarra saldo batera dago eta etorri dira, denak animatzera. Da tantu gona jogatu duen beta, bero iba alegre jogatzen da, arrez gaute tantu gonak egiten da lagune peposik. Oso ondo jokatu du, oso ondo, pilota luze eta abiadura emanaz eta bai. Lehen tantuetan ondo hortxe ikusten du, boleaz eskerparetaren bila eta atzera egitera behartu du Sestau eta ezin eskerrez eraman. Dieta bat eta bere buruai animoak emanez hortxe Ibon Ibarra. Sakea egiteko gertu Ibartarra. Kontzentratuta. Bai hartu eta badoa.
Sakea da bebetik, ondo errestuan bikain zestau, bipareta indarrean, eraman eskerrez zestau, berriz ere boleaz indarrean, indarra maten bere bolearekin, gero estu behar den moduan gurutzatu, aukera orain zestaurentzat, eraman Ibarrak, botera jarriko da zestau, nahi duen egiteko aukera duka, bipareta efektuarekin, edarra aukera zuen, nahi zuena egiteko, baina bikain amaitu du, botera jarri da, bipareta efektuarekin, Bina, da tanto politxe eta ondo joka dute. Bai. Genti ikuste biako, txalu gadarra gaituko genti, baina hanbinti eipintxeko moroko tantua. Bai, eta Ibarrak ere boleaz eta sartzen denean eman egiten dio, Eman egiten eta... Bai. Bueno, Bina orain arte, partea polita ari gara ikusten. Bai, entretenigarria eta ale benetan interesgarriak eskaintzen. Bi pilotariak. Hor da zestau, sakea egiteko gertu. Eta eskuetan hartu, konzentratu eta... Badoa. Eskuini zabalera. Ibarrak ondo utzi dio, botera jarriko da zestau, eskerrez luze, eraman Ibarrak, airez orain, esker gantxoa indarrean, ona, zestauren tantoan nola mugitu duen oraingoan Ibarra lehenengo sakea zabalera. Gero eskuinez txokoan eskerparetan luze. Eta bukatzeko esker gantxoa zabalean, hor txikusten ari zarete azken errematea behartu egin du Ibarra, alde batetik bestera ibili du, eta azkenean tantoa lortu ere bai, 3 eta 2. Da, intentzioa zakaute, Zabalea zakau ez urten da, zera, Zabalea intentzioa zakaute eta tantu ondoa maituta. Atzenengo esker gantxu kantxin erdit itxelana arrizgu da bene Zabaleko txapa para. Bai, bota egin du sakea eta egin duen dana intentzioarekin egin du. Bai, intentzioa ez da ondo inge. 3 eta 2. Zestau aurretik. Sakea egiteko gertu. Adunarra. Eskuinez hartuko da Ibarra. Adunakoak eskerrez luze, eskerrez Ibarra, eskuinez barkatu, orain zestauk luze txokoan jokatu gura zuen. Ibarrak erantzun. Eskuin sotamanoz, luze jokatzeko asmoarekin, orain aukera dauka, bipareta efektuarekin, zestau iritsi ingo da, Ibarrarentzat aukera, apurba sartu egin zaio pilota, zestau, txokoan utzi du iritsi ingo da Ibarra, pilota atzeratu, barruan, Txapan, justuko izan da, Bai. Epaiak eskerre beso altxatu du, falta 4 eta 2, baina ondo jokatutako tantoa Ibarrak berriz ere, Ja. Barruan sartu baltze batzenengo peloti jarrapoko ban zestauka. Hor txokoan utzi du, gero pilota loratu eta behartu egin du zestau. Bai, akaso iritsiko zen, baina behartuta oso, Oso behartuta, behartuta. Bueno, 3 eta 2, 4 eta 2 barkatu, 4 eta 2, zestau aurretik. Gipuzkoarra. Biak dira Gipuzkoarrak, kasu honetan. Johannes Zestau, sakea egiteko gertu. Txalo artean. Kontzentratuta. Badoa, eskuinez bebetik, sakea da. Ezin oraingoan Ibarrak orain arte ondo ikusi dugu errestoan, baina kasu honetan bebetik egindako sakea, indartu zigoan eta ezin kontrolatu 5 eta 2. Benetan bebetik, txapatik metro erdi jota azpitik, injertzo. Bono. 5 eta 2. Sake ona. Sake ona, oso ona. Bueno, €100 kinelan gaur. Herrike, ez da gutxi. Batek egun gutxu. Batek gutxu eta... Pestagatu nino erumarik eta. Euena posteko, ez da... Urrungun etortoko humori itxeko da. Ez da plantxarra. 5 eta 2. Hor da zestau, esan dio, lehezarrean aurkariari eta sake egiteko gertu.
Eskuinez, Ibarra. Airez ez dau, boleaz, indarrean, boleaz eraberean, ematera joan da, berak badaki eman beharra daukala dominatzera pasatzeko eta... Bestik eman itxotza eta errez emon beganera eta... Horrelako betan, apur bat behartuta zaude, ematea nahi diozu eta ez du pilota ondo jo eta lurrera zuzenean, 6-2. Atxeen hartzera. Ibon Ibarra. Baita ez da huera. Goitza torritxon di horrek ez patra pintzen da ordu eta eurra hemen ondia. Gogoaz etorritxa. Ondo prestatzera, ondo prestatu dute gorko partidua. Hola behar da, serio. Bai. Bueno. Kontzentratuta, bi pilotaria hortxe ikusten dugu, Ibon Ibarra. Bere laguntzaileekin, botilleroekin berbetan. Adi entzuten botilleroak, berak esaten duena, eta pelota zalea ere. Bueno, zain, noiz protagonistak berriz ere kantxaratu. Gazteak ere, etorri direla, Enrique. Gaztik etorri bida, ostantzien zarrak gero eta oin 10 urteko partidu ikusitza ordu honikuek hainbat falta zumetonik eta gaztik etorri bida. Ostantzien amaitu. Erreleboa. Errelebu etorri bida. Bai. Bestela, hile ingo zaigu, horren beste maite dugun kirolau. Erreleborik espadago. Bai, hori holanda. 6-2, zestau aurretik. Favoritoa momentuz pronostikoak betetzen. Txikusten dugu Ibarra, kontzentratuta. Errestorako gertu. Epa. Ez da konturatu, zestau. Pilota itzuli diola Ibarrak eta... Orain bai. Zakte egiteko gertu. Joanes. Hor da, bebetik hau ere, sakea da. Ondo, bikain jarrestuan Ibarra. Ezker gantxoa indarrean, zestau, boleaz Ibarra, zestau luze, ezker sotamanoz pilota atzeratu Ibarrak, botera jarriko da zestau. Boten prontoan, boten lasterrean, bikain Ibarra, defentsa lanean gerriko urdinez ari den Ibarra, erasoan zestau, orain ezker paretaren bila Ibarra, dominatzera pasatzeko aukera duka Ibartarrak, moztu, ezkerrez zestau luze txokoan, zabaleratu Ibarrak, barruan da, bildu eta atzeratu zestau, ezkerrez Ibarrak, boleaz orain zestau, bipareta efektuarekin egiten ahalegindu da Sotamanoz, benetan jokaldi nekeza zen hori, zaila eta azkenean beheko koltsoira 7-2. Ezke jota jo ibili da eta dana garrapetez ez da gorekin joan da eta tanto egin ezin jaba arrez gaudin gura. Jo alda batera jo espera danak erun da zangoa, nik honi nahi jo bitzapa tanto itxeko. Bai, eta momentu batzutan behartu du Ibarrak ez dago, baina... Bai, ez dago ibili ondo eta bai. defensa ondo, Ondo, honek sasoia dauka itzela. Itzela, sasoia. Bueno, 7-2. Beste sake bat egiteko gertu hor txikusten duzuen protagonista. Sasoi itzeleko gazti bada zon ino, Dozen erdi bat ingurua, Poizu bizkorra eta bezu luziek eta kilo batzun falta, etorkoak hartuko ditu horrek. Bai. Sakea ezin eraman 8-2, barruan zen, eta 8-2. Ezin esan, Ibarra txarto jokatzen ari denik, baina... Ez, besti gehiago bada, zain gontzazua. Hori da. Barruan justu izan da sakea. Justu, bai. Txukusi du errepikapena, eta 8-2. Zestau, beste sake bat egiteko gertu.
Zabalera. Zabalera atzera. Ondo errestoan Ibarra, bolea sartuko da Sestao, ez du behar demoan gozatu, eskixo tamanoz Ibarra, boleaz berriz ere Sestao. Sartu baka, emon da. Ibarra ondo, Ondo, ondo orain, luze, horre buruz gain pasatzen ahal egin du da, baina ez du behar demoduan neurtu eta bai, tikitaka horretan tantua beti gorri. Bai, ze defentsan ere ondoaria modatzen Sestao eta... Generalien beti, tantu goto dauden alde. Bai. Bueno, bere buruarekin azerre Ibon Ibarra frustrazioaren ondorio ere bada hor, ni nire esku dagoen dana egiten ari naiz eta ezin. Jainu nien ezin sosarrin ingure eta tantu batzuk arrez gaut, falta urten hori txarra izaten da. Bai. Lehedako, oin. Arrez gaut ondo urten ezkero, arrez gaut txartu urten hori nio. Hor da, sakea ezin kontrolatu, ezkerrez Ibarrak, 10-2. Venga, Ibon, armaiatik, Ibartarraren aldeko animoak. Itxain eskatu du, Ibon Ibarrak. Zelan edo alan nahi du mostea, bestaren dinamika. Normala, etorri hona ilusin guztia ez da, lagun mordo bat az da. Bai. Demostrau ingure, eta hori deportistik derri hor bideu. Zekiran, alegin ipinit, bestiek egeitza jokatzen badau, ez izilea jo zerrik. Bai, eta ala intzen nahi hortzi guztien dugu, profesional hori bat ere bai, ez? Bai, irazola. Bai. Alde mendien bikanti, rekaldako gota bitia bat irabazitzana. Hortxe, pilotariak ere, frontoian, guren guztoko lekuan. Bai. Aginduak jasotzen Ibon Ibarra, adi entzuten gainera, izaten diotena. Zerrariko da esaten hor. Esan bai, emon da tietu ezela pelotik eta zera bai, emon bestiek eta tietu bestiek. Hortxe dira, bi pilotariak berriz ere kantxan, Olazar pilotalekoan Zaldibarren, 10-2 irabazten arien lagun ari zarete ikusten pantailan, eta errestorako gertu berriz, Ibarra, hortxe, bi pilotariak, bigarren partidoko bi protagonistak. 10-2, Sestao aurretik. Hor da, sake egiteko gertu. Lan erditara iristetik gertu. Sestao tantu bakar batera. Eskuinez, eskerparetaren bila, ondo errestuan Ibarra. Aire sartuko da esker gantxoa. Iritsi egin da Ibarra, luze jokatu gura izan du. Eskuinez bildu eta baztertu Sestao. Gero botela azterrean sartzen ahal egin du da, kasunetan ez du asmatu. Eta aspaldiko partez, tantoa urdin, ze bina egon da neurketa, bana, gero bina, 8-8 partziala gorri eta Ibarrak, tanto orain, 3-10. Oin saki ez da zozerre aprobetxetan da ben, ondo urtetan botza ero. Hori da. Hor da, pilota aldatuko du Ibarrak. Zerbait gura du. Zer gomendatuko zeniokezuk, horre hongo bazina, botillero lanetan. Zeratako pilota Ibarrari, kasu honetan, berari da aukeratzen eta. Ibarrari bino konseju motia zerei obista izango Sestauri. Errezaguta, resulta hobi, emaitza hobi etateko. Ez dauka baina, konsego biharrik irazten ari darrez da. Besteak edauka premia gehiago bakaso. Hortxe, ultraoska bat hartu eta sake egiteko gertu. Aguntu du, zela apur bat zain izango tozua, da aukeran bat hartzen badau, tantu amaitzi intentau. Hortxe ba, bere buruai animoak eman, eta sake egitera Ibon Ibarra.
Ibarra. Eta jarri. Eta gurutzatu, Sestao, eskerrez, bolea Ibarra indarrean, boleak da ona, Sestao eskerrez, altuera eman, ez du orain bihurritu Ibarra, Sestao entzat aukera, honek ere ez du ba, aprobetxatu, Sestao orain defentsa lanean, bolea sartuko da Ibarra, behartu ingo du Sestao, eraman honek, esker gantxoz, ezin bihurrituz Ibarrak, eskerrez sartu da Zabaletik Sestao. Suerte txarra. Bai, eskuin sotamano sartzen alen du da, ies egin dio pilotak eta tantoa berriz ere gorri. Justo horretxean kanpora. 11-3. Hor eskerrez kosta egin zaio Ibarrari gurutzatzea, eta ikusten duzu hemen, tantoa errepikapena eskerrez sartu da. Zabaletik Zabalea jokatzen alen du da Sestao, ondo iritsi da Ibarra, horre biltzeko moduko aukera zuen, baina ies egin dio pilotak. Eskutik ies egin dio. 11-3. Berriz ere, sakearen jabe, Sestao. Hor da, adunako pilotaria. Momentu zabantaia onarekin, 8 duko errentarekin. Konfiantza ematen duen aldearekin, ezin orain errestoan Ibarra, 12-3. Sake izen da hori, nahiz da ondo urten, baina ondo sakauta. Eman da. Bai. Gorputza aurrera bota, eta eskuinez, eman dio garantaz ez dauk, eta ezin kontrolatu Ibarrak. 12-3. Tanto aldea hunditzen, Sestao. Hor da, beste sake bat egiteko gertu. Hau ere sakea da, ondo errestoa. Ondo. Bai, bikain Ibarra, bolea Sestao. Esker gantxoa Ibarrak, Sestao Zabaletik, baina eskerrez. Eskuinez Ibarra, Sestao bolea zorain, bipareta iritsi ingo da Ibarra. Oraintxe dauka aukera. Botela azterrean, Sestao entregatu egin du Ibarrak, nahi duen egiteko aukera, bipareta iritsi ingo da Sestao, eta gaizto jarri gainera, Ibarrak bildu, gaizto jarri du, botela azterrean, zabaleratu eta txarra jarri gainera Sestao, gorain txokoan luze jokatu gura zuen, iritsi egin da Ibarra, zabalera Sestao, tanto gorra izan da, bi pilotariek izan dute tanto amaitzeko aukera, baina azkenean Sestauk lortu du tantoa, botera jarri da, eskerrez nola zabaleratu duen, 13-3. Sestao defensa mondo, Ba. Atleta bada. Onduen Ibarrak ondo ataka dutza, baina ezin egin dantuk. Ba, eta eron nola amaitu den tantoa, entregatu egin duela Ibarra, baina botera jarri da, hor zabalean zuloa zegoen, eta nola zabaleratu duen eskerrarekin, eman da gainera. Bai, bera ere gustora, nola txiduen ukabila esan ez. Nahi duana egin dut eta gustora. Pilota jarri dut, nahi nuen tokian. 13-3. Hor da Sestao, pilotaren zain, orantxe jaso du pilota. Bai hartu du adunakoak, eskuinez, barruan, eskuin sotamanoz Sestao, eskerrez indarrean ondo Ibarra, botela azterrean eraman Sestao, moztu egin du Ibarrak, eraman Sestao hori da, hori defentsa esker gantxoa. Ibarrak Zabaletik bildu Sestao, gorain luze Ibarrak, eskerrez Sestao, zer egiten duen Ibarrak bildu, eskerrez bere buruari denpora eman Sestao, esker gantxoa, edarra higo, naze tanto egin duen Eibartarrak nola mugitu duen Sestao, haze defentsa erakutsi duen adunarrak, baina azkenean esker gantxo bikainari esker 4-13. Tantu ona, gogorra eta ondo jokatut eta erazun Ibarra ondo, da Sestao defensan. Eta eron nola amaitu duen, markatutako izan da. Besti izan llegau, Bai. Baina abiadura hondirik eman gabe, baina markatu egin ondo eta... Ondo markatuta. Tantu ikusteko molokua. Eharra izan da, eharra. Orain arteko onena, politena izan da.
Eta zuk esan duzuna, bikain Ibarra erasoan eman eta eman, baina Sestauren defentsa ere izan da aparta, Oso zaila da mutila hau gainditzea, Oso zaila. Bueno, 4-13. Zerbait behar du, Ibarrak, Ostragoska bat. Bi ere bai, botein ezberdinetatik, bien bitartean ez dau. Pelotia probatzen. Probatzen, hori da. Bizitxe guta lapentote Ibarra pelotia. Horrek, Akaso saketik saketik arriesgau edo arriesgau sortzeko. Eta tanto lehen bailen amaitzeko, aukera baldin badago. Generalien bizitxe gutaten da, favoritu edo zer ezeten da. Honek ez dako bilurrik, honek eta bizitxe guta. Ausarta da, Ibartarra, ausarta da. Bai. Bueno, tori gustatzen zaigu. Hor da, Ibon Ibarra. 4-13. Eskuinez, eta sake txarra. Eskerrez ondo errestuan Sestao, bolea sartuko da Sotamanoz Ibarra. Botera Sestao, eskerrez Ibarra. Airez orain Sestao. Eskerparetan luze, nahiko egindu Ibarrak. Nahi duen, bote txarra eman dio Sestauri eta sekulako aukerako izango zena, azkenerako tanto Ibarraren alde, bueno, hor estraño bat egin du zerrek. Estrañoa, eskuen gezki eskapadan jodabelako efektu hartu da pelotia. Bai. Oso bote aldrebes eman du, oso aldrebes eman du. Bueltaka jundalako pelotia, entzin da hori. Hortze zegoen zain Sestao. Bai, bertan guztu hartzen hazitxe, pelota zuet. Hori da. Txikitu behar dut eta azkenean tanto aurdin. 5-13. Hor da, Ibarra. Sakea da, eskerrez ondo, gora. Gora Sestauren errestoa, 6-13. Pelota bizitxorra zapur bat. Itxuratzen da ben. Itxuratzen da ben. Moralmente bentzete bera jotako eta hobia. Bai. Sak izkun da. Eta ausartari da. Ibarra. Hor da. Ibartarra. Txaloak armaiatik. Eskuinez, beti eskerrez hartuko da Sestao. Berriz ere estraño bat egin du pilota, Zabaletik bildu modu harrigarrian Sestao, eraman berriz ere defentsa mikain, txokoan utzi du Ibarrak, baina iritsi egin da ze defentsa erakutzi duen, orain ere Sestao. Iritsi, baina pasau ja peloti jundamino aurrero. Iritsi sobra. Pasau inat da, eskumia zarrapetan junda gero eskorra esko bihurtzen du. Bai, gero hor ikusten dugu, eskerrez, bueno, tanto amaitzen ahal egin du da, baina iritsi egin da, baina, tanto guztietan sekulako defentsa erakusten nahi da Sestao, Ikaragarria. Hor ez du behar demoan gurutzatu, eta erraz iritsia pentsa, eskerra egin sartu behar izan da azkenean. Larrai pasau. Eta tantoak horri, 14-6. Sakearen jabe, Joanes Sestao. Hortxe, pelota eskuetan duela. Sake egiteko gertu. Armaiara begiratu. Badoa. Dartu sakea, ia boterik ere ez du eman. Eskua sartzeko aukerarik ere ez, 15-6. Bota txostin jaute. Bai. Bertan onda bezaila izan da. Horre baten bateke falte izango zenaren txistu bat gure entzun ditu, nik uste du barruan izan dela, iruko marra pasatu du, ez? Bai, iruko barri pasatu.
Paia, seguru. Eta hor, zalantza egiteko aukererik. Orain txikusiko du errepikapena. Hor da, sakea Sestaurena. Eti bera egin du pelotak. Ufa. Ez da errez antzematen, Bueno, 15-6. Sestau, sakea egiteko gertu. Hau motz. Nabarmen, hemen ez da zalantzarik. Ez. Motz geratu zaio, Sestauri 7-15. Hortxe ikusten dugu nola hartu duen abaia. Eta oraingoan oso labur. Nabarmen, ez da dudarik. Tantoa urdin. Zazpitamabost. Sestau irabazten. 7-15, Ibarra galtzen. Ibarra galtza palota bizitza. Bai, izango du, arriskoak hartu behar ditut, bestela hemen eman hau defentsan ez du gaindituko, eta hortxe da. Gaurkoa zale gehienek dituen launa, edo bentsat animosoenak, Ibarra bera. Sakea ona da, eskerrez ondo Sestau, Bostelazterrean, jaso baina entregatu, eta iritsingo da, jaso egindu bainera, Sestau. Eskerrez Zabalera, tanto 16-7, bere burua lurrera botata, Ibon Ibarra bere buruarekin azerre. Jau alegin bai. Eta alegintzen ari da. Bai, alegintzen badabil. Baina, eraman egin du, modu harrigarrian, erriztere egin du, laban ere egin du. Baina, nahi zuen egiteko aukera zuen Sestauk. Gero arriskau, jota. Bai. Ondo burutatu du, Eta Ibarra entzat ezinezkoa. 16-7. Bueno, partidu hau lehenengo baino luzexiagoa, izango da, horrez dauka zalantzarik. Neurketa zirenetik, 32 minutu, une honetan. Tante duen da, partidu da aldeun dize beha, tante ratapo dipinite partidu ikusizkero, ikusteko polita. Bai, ikusteko polita, bai. Tanto polita gine. Hor da Sestau. Bai hartu, eta badoa, sakea egitera. Ezkerrez hartuko da Ibarra, airez biterdian Sestau, Botelazterrean Ibarra, boleaz, eskerparetan indartu Sestau, eraman egin du Ibarrak, bipareta, iez egingo dio, nahi zuen egiteko aukera zuen, legezarrean bipareta egiten egin du, eman dio alanta, hor gainera, eskerparetan igo, gora egin dio pilotak eta iez egin dio, 8-16. Indar Larrei eman dio remateari. Gero ikustea, gondino aurretik Larrei bilit ez dauna, ormabizetan da, sakien da, ikusten da... Kontrol gutxi horrendik ere edo, zer? Bai, ezke atzetik eta jokatzen ibilit aurrin ondo jokatzen ez da erreza. Hartu egin behar, ez? Posturak eta ez? Posturak eta ez da atzela ez jugadak eta danak onduitia. Ez que totalmente diferente da, ez da zer ikusirik, jokatzeko erak. Bueno, 8-16. Oin aurretik da bilela usto, oino tempo asko ez dala atzetik bilela hori jokatzen. Bueno. Ibon Ibarra, sake egiteko gertu, 8-9, sake aprobetxatu beharra dukan neurketan sartzeko. Sakea da, eskerrez ondo bildu berrestuan bikain ez dago, eskerre gantxoa ona markatuta. Ibarrak Sestauk bildu, eskerrez eraman, bolea zorain ez dago, eskerrez atzeratu Ibarrak oraintxe dauka, aukera nahi duen egiteko, moztu, eskerrez, luze, Sestauk boleaz Ibarra, botera, Sestauk sartu egin zaio pilota, eskerre gantxoa markatutakoa, bildu eta atzeratu Sestauk, botera jarriko da Ibarra, pilota atzeratu eta gaizto jarri, eskerrez ondo Sestauk, orain boleaz Ibarra bipareta indartua, kanpora ematera joan da, ze ematen espadio beste iritsi egiten da, eta
Eta ematera joan eta iesi egin dio. Lartxo monuzko gabe errezen kanpora eta beti zozer. Bai, Sestaoren kontra jartzarekin ez da nahikoa. Hau iritsi egiten da. Bai, hankak oso ona daiz. Sasoi bai, Bai, ikaragarria. Sasoi eta gorputz eta danak. Bai. Atleta baten itxura dauke honek, benetako atleta, bai. Bueno, xeri egin da. Ibarra, laguntzaileekin berbetan, markaioari behiratu, 17-8 ikusten du. Bai, morala... Bai. 17-8 ikusik ez da erreza. Ez da erreza. Bueno, honino bintzete badabila zozerringuran. Bai, eta ez du ematen honek amore emango duenik. Hau aleginduko da, eta berea ematen saiatuko da, eta gero-gerokoak. Txen hartzen, bi pilotariak, euren laguntzaileen aginduak jasoaz, ikusten dugu Sestao. Pilota salea gustora, tertulian. Bai. Zerbeza botili eskuen da. Zintzurra guztitzeko gertu. Eta kirolariak berriz, kontzentratuta, beste txip batekin. Altxatu dira. Altxatu da Sestao, altxatu da Ibarra eta badatoz berriz ere kantxara. 17-8 neurketa guztian zehar, aurretik, esan beharko du, bat eta huts aurratu da Ibarra, 2-1 ere bai, bina berdin du Sestao, gero 10-2 aurreratu da, 8-8 partzelaren ostean, 13-4, 16-7, eta azkenean 17-8 momentuz, behin-behinean. Hor 8-8 partzelaren ostean, lasaia jokatzeko aukera izan du Sestao. Hor da sake egiteko gertu Aldunako gaztea. Eskuinez, beretik eskerparetaren bila, Eskuinez hartuko da Ibarra. Airearen bila Sestao. Entregatu egin du, ondo iritsi da Ibarra, baina ez tio gauza hondirik egin pilotari. Orain Zabaletik luze jokatzeko aukera duka, gaizto jarri du, ezin izan da aire zongo sartu Sestao eta tantoa, 9-17. Zen da publikun, partidu behira hon baripa, zeinek tantu ditzen daben. Bai. Horre, ondo gurutatu Ibarrak eta purba sartu egin zaio Sestao hori pilotakada hori jasotzean nekeza da. Eskerpairatik gutuzen da efektu apur batekin eta kontolatza hori nekeza da. Eta azkenean tantoa urdin. 9-7, 9-17, barkatu. Ibarra, sake egiteko gertu. Eibartarra. Ikusten dugu. Bizkarrez, bi pilotaria gorain. Zazpian. Ibarra. Arnaz apur bat hartu. Kontzentratu eta badoa. Sake egitera. Eskerrez Sestao, eraman Ibarra bolea sartuko da, indartu txokoan, eraman Sestao, berriz ere boleaz indarrean Ibarra, gaizto jarri, baina eraman Sestao, Ipar eta boleaz Ibarra, iritsi egin da Sestao nola ez, orain botera Ibarra, eskerrez Sestao, botela azterrean Ibarra entregatu egin du, Sestao rentzat aukera, dominatzera pasatzeko aukera, eskerrez altuera eman, eta pilota atzeratu Ibarra, orain Sotamanoz, Sestao, txokoan dejada egiten egin du da, baina ez du asmatu txarto gotatako jokaldi izan da, 10-17. Efetu moten juntat, eskutik jauzi intzako izan. Eskuena sartute efetu barik, eskutik jauzi intzako. Bueno, balenengo defentsan ondo moldatu da Sestao, gero dominatzera pasatu da eta tanto amaitza erabaki duenean, hor ikusten duzue, bere dejada alegina, okerra, zuzenean, beheko goltxoira. 10-17. Bueno, ez duela amore ematen, Ez duela amore ematen, Ez, Ibarrak ez da amoreik emoten.
Eta hola behar du. Hola behar du. Arek eta ametxu arte partidua, 12 mino, 14 galdu gura, eta 14 mino, 16 gura. Hori da, eta hola behar du. Resultau entzet itxuruzkutsu izan daitela. Epa, pelotak badauka zerbait. Brintzatuta do zerbait dago eta aldatu egin beharko dut. Edo? Kendute beste hirurek apurtu harta. Hori da, segi pelotan esan den moduan. Batzupen dena bat apurtuzko aldatu inbida eta zestua amaitu artea. Hori da. Dizeko lan egin da. Bat apurtzen bada, bestik apurtu arte segidu. Bueno. Noeren apurtuzko zuurte txarra. Hori, gerta daiteke eta gertatu egiten da eta listo. Bueno, hortxe da, pilota aldatu du. Ibon Ibarrak eta sake egin beharko du orain. 10 eta 17. Zesta irabazten. Eskuinez, eskerparetaren bila, ondo restuan zesta, botera jarriko da orain Ibarra. Luze eskerparetean, eskerrez ondo zestau, boleaz orain, indarrean Ibarra. Botera zestau, dominatzera pasatzeko aukerarekin, baita aukera hori baliatu ere, bipareta efektuarekin, entregatu egin du, kontra zoan Ibarra eraman egin du zestau, boleaz Luze Ibarrak, beste aukera bat izango du Ibartarrak, orain botera jarri da eskerparetean, zestau behartu guran, eskergantxo Ibarrak, eraman zestau eta gaizto jarri gainera. Azkenago buena, 11 eta 17, zalantza egin dugu. Azera baten txapajoko ote zuen susmoa izan du nik behintzat, hortxe ikusten dugu errepikapena, bipareta efektuarekin zestauk, iritsi egin da, nahikoa lan izan du kasu honetan Ibarrak, hor moztu egin du eta txapa gainean, tanto 11 eta 17, modu harrigarrian lortu du azken tantoa. Hemendik emoteoan txapi, joa bela bai ez. Ez inorkestu eskatu bainera, Beraz, han gertu zeudenak argi ikusiko zuten hortxe errepikapena, horrengoan garbiak ikusten dugun. Horre efektuarekin bote ematen duen pelotak asko luzatzen da. Gani joten dau justuen, bai ganin. 11 eta 17. Bueno, hortxe da, zintantura gerturatu da Ibarra. Ez dagoela amore emateko. Ibon Ibarra. Sakerako. Gertu. Kontzentratu eta badoa. Aurrera, Ibartarra. Eskerrez zestau, jaso, bolea sartuko da, ez? Sotamanoz, entregatu egin du hor, paritxoa egin du hor. Lehenengo postura zen bolea sartzekoa, gero Sotamanoz sartzea erabaki du, eta azkenean ez bat ez bestea, pilota bera. Azken nien orma bize joti duztik, ez da intenta ubetik. Ez ez. Ez da bat sartauta. 18 eta 11, oparitxoa izan da hori, oparitxoa. Oparitxoa. Bueno, besti peitzaz oparitxoa. Bai. Hau, kirola horrelakoa da. Alegia, aurkariaren oparien bila joan behar da, eta gehiago edo gutxiago, denek egiten dituzte opariak. Zenbat eta gutxiago, garaipenetik gertuago, Harrike. Bai. 18 eta 11. Nor alde bizeta gu kontutan dira, iten dienak eta galtzen dira. Hori da. Hor da, sake egiteko gertu, Joanes Zestau. Motz. Beste sakea falta. Bigarren oparia. Bai, apur bat behelekutik urten da Zestau, Bai, ze. Fallo larra egiten da. Bai, bate izan da dudako eta urrengo biak kale egin ditu, Bai. Eta nekia ere bai akaso, edo ez da neki kontua bakarrik. Konfiantza falta edo? Konfiantza falta pende ikusten honek. Amabi eta 18. Gero zuk esan duzuna, atzelari lanetan ibili bada orain arte, sakeetan eta horrelako gauzetan ere. Ondino berdetxo. Bueno, hortxe da. Ibon Ibarra.
Sake egiteko gertu. Inez, eskerrez sartuko da Sestao. Luze, berriz ere betikora sartua lehen beko koltsoira zuzenean eta berriz luzegi. 19 eta 12. Azken aldian oparitxoak egiten bata besteari, Bai. Horre, luze jokatzen ahalegindu da Ibarra, baina ondoi gozatu du pilota eta Dauterdiko marratik atzera egin du botea. 19 eta 12. Ganez ez dau, garaipenetik gertu, irutantura, baina egin behar horiek ere. Eta Sake oraingoan bai barruan. Oin ondo azarte du. Eta tanto, 20 eta 12. Ba ez da golan azartetan ikusteako Saketan da unino barri dauna. Ikizko. Ikasiko da, duda barik. Zuk esan duzuna frontoian ordu mordoa sartu eta hori ikasi egiten da. Bai. Baina berezko izan ezkero, indarreo izan ezkero, edo, gaitasun euki ezkero, ba... Bai. Gaitasuna badeko zorok, Bai. Ibiltzeko eta joteko eta danetako. Bai. Ikasten ez dena badauka, orain bestea ikasi egin behar. Beste ikasin behar. 20 eta 12. Eskuinez Ibarra, ondo errestoan, aire sartuko da Sestao. Zabaletik, Sotamanoz Ibarra, eskerrez, kontrol bariko eskerkada, Sestauk bere buruarekin azerre, 13 eta 20. Bai, apur bat partidutik urten da morun hori guztu eta ez da izepa, ez da bil guztu, Horreren, ematera joan da eta kontrolik gabe. Kontroli bai, horre pelotok ez dira inerrezak hartzeko izen be, horma bizek jota hola nor, bai, lehenengo mailako profesionalak eta bai hartzaitu, bai, hana beste maila badot. Bueno, 13 eta 20. Hori telebizio ikusi ja, ama maizio barrez bai, ama bai. Torri hona bera eta sartu, ama zeinan. Ez da inerreza. Bueno, 13 eta 20. Hor da. Ibon Ibarra, errestuan Sestao. Errestuan bikainari da Sestao, Bai. Eskerra txarra, Ibon! Nola joan den pilotaren bila, nola gurutzatu duen inolako aukerarik ez, eskoa sartzeko aukerarik ere Sestauk, 14 eta 20. Garra tantoa. Bai. Hortxe errepikapena, errestua Sestaurena, pilotaren bila joan da, bigarren kuadroan sartu da, nola gurutzatu duen, ezinezkoa, aurkariarentzat, Ibarraren 14. tantoa. 14 eta 20. Bueno, tanto, markaio itxuratzen Ibarra, Ba, itxuratzen. Dan publikuen kamarik emondaren bat aritzako asko guztu galtzi, eta kineliokoan... Amairun eta apeloti galtzitzako asko guztu, hola urratsko pastan dira, beste batero biten bigu. Beste bat. Hau, pilotaren bila joan, Sakea ona, errestatu bai Sestao, baina berriz ere esker gantxoz bikein gurutzatu du 15 eta 20. Bueno, atzen egin partidu luzetu. Bai. Txikusten dugu errepikamena, eskerrez hartu da Sestao. Ibarra eskerri ez ondo, Ondo. Gurutzatzen eta bikain, bai txapainan eta baita Zabaleko marran ere. 15 eta 20, esango dizut, 36 gehi 12, 58 minutu dagoeneko lehia honek. Binakako baten ia pare, Ba, pelotan adana horretan egiten da biz, tanto asko. Hor da. Ibon Ibarra, Sakea egiteko bertu batzera behiratu, aurkarian ondagoen ikusi eta egin du Sakea. Horre ez da ondo jarri, Sestao eskerrez jartzeko moduan ipini da, baina gero eskuinera etorri zaio, ezin eskoa sartu, 16 eta 20. Txarto jarri da bera.
Urduritzen jarri Bai, alda. nipen Urduritu inalda. urduritu inala. Urduritu. Bueno, biribiltza, falta zaio, horrendik. Bai, 16, beste pare bat iken baitu, 18 gehi. Hene ama. Bai, dardarka, hankak dardarka jartzen dira. Nolako pasau iken dira. Bueno, hortxe da, Ibarra. 16 eta 20. Abantaia alde handiarekin galtzen egon da, baina... Gerturatzen ari da. Ibarra mejoro, ja, pelota bizizita, bendik eta zerien. Akaso tamututa hongo da orain. Aurrez ez etara izan arena. Sakea, ez da txarra, ezkerrez ondo zestau, boleaz Ibarra. Mandio, galanta ere, boleaz. Azkeneko biakatxak, Lusegi. Bai, Lusegi jokatuta izan dira. Eimatera joan da, baina gora atera zaio, goiti bera beharrean, beti gora. Emon beti gora, itzeta. Bosteko marra pasatu du, goleak da. Baina Arnazaren tantoa, zestaurentzat. 21 garrena, 21 eta 16, azken sakea egiteko gertu, Adunarra, txalo artean, pilota zalaren txalo artean. Joanes Zestauren sakea da, eskuinez hartuko da Ibarra, ies egin dago, baina barruan, eta tanto. Sakein restu goina, ies egin jaku eta boteo zabalera eta tanto. Eskapada izan da, baina gaizto jarri dio Zestauri eta tanto. Eskertuko zuen, Ibarrak tanto hau. Hoxe, bueno, ja galdutzat ondata. Bueno, eta txen hartzera, Ibarra bera, baita Zestau ere. Mazazpitxo gota bat, partidua junte ez da, partidu barrun dugu nino, buruz. Bai, ez dauka erreza, baina... Erreza ez, baina... Takada bat, sakea baliatuta, edo zeinek egin dezake. Hor, kontzentratuta, Bai, tanta horrei behituta, ja. Bai, esango du, aukera bat badukat. Bai, hon nino, ez da maitu. Bueno, ez dago aginduak jasoaz. Hortxe, kantxan dagoeneko Ibarra. Kantxaratzen Zestau, hortxe Ibartarra, usten dugu. Gorputzez eta askoz txikiago da, gutxiago dauka, baina... Ein jaua, baina. Bai. Ibarra, gorputzez ein jaua. Eta urte berekoak dira, 2006koak biak. Baina, fisonomiaz ezberdinak. Hor da, sakea egiteko gertu. Ibon Ibarra. 17 eta 21, ez duela, amoren baten Eibartarrak. Ezin, eraman Zestau. Sakia. 18 eta 21, ia eskua sartzeko lekurik ere iztu izan. Ez, saki txostitza, jota. Eta markailuari behiratzen zion Zestauk, Justo bigarren botien hartu dugana. Bai. Azkar gormi jota bera inak pelotik. Bueno. Zenbatek hartute dugu, urko partidun kinelien penia. Ja, hortxetxeka eta zera. Baina Ibarrak tanto. Zenbatek, Hor da ba, sakea egiteko gertu. Ibarra. 18 eta 21, ez dela bonbaitu. Sakea da. Ezkerrez ondo Zestau, aire sartuko da Ibarra, kanpora! Ezker gantxoa. Lusegi zuzenean kontra gantxara eta azkenean 53 minutuko lehiaren ostean Joanes Zestauk irabazi du 22-18, bana eta bina egonda neurketak erora 10 eta 2 aurreratu da 8 eta utzeko partzalaren ostean Joanes Zestau eta hortik aurrera nagusi izan da 11 eta 3,
15 eta 6, 17 eta 9, 18 eta 12, 20 eta 12 ere bai bazirudien neurketa erabakita zegoela Enrique, baina esnatu da Ibarra eta Hor eskerrak Ibarrak, arte, bai. Hiru erregalu itzazela, azkeneko tantuetan ez dago berak tantu dumino, besti erregalu kekaiz esendi izan. Hori da, eta azkenako 22 eta 18, Enrique, ze iruditu zaizu neurketa? Neurketa penteseu erreza jungo dala, bai azkenien Ibarrak pelota asko inau, de buena eta zestauen ipento eta nerviosotu inala, ero, lehenengotan hogeta joatzen dugu, bigarren zatitze eskazago injaut, ez da, eskudun batetik sentidu, ero, nervioso parau, ero, zein jaben, ipento, nervioso parau dala. Agar, zer dinun berorrek. Bueno, bamentsa daukagu, bigarren partidako protagonista eta irabazlea Joanes Sestao, Gabon eta zorionak. Gabon, bai, eskerrik asko. Bueno, kostatu eginda biribiltzea, 22 iristea, baina lortu duzu helburua. Bai, bueno, helburua hoixe da, 22 jatzea, baina gaur lehenengo partidu hemen, ni irabaztea karo, baina gehiago netorren pixkat sensazioak bilatzia eta frontoiai neurrik eta hola, eta hasieran txukun xamar, baina ez da ize pasazaite, ate inez partidutik eta ostra, bazetorrela eta larri asko gugera alden. Bai, bana eta bina egon da neurketa, gero 10 eta 2 aurreratu zara eta hortik aurrera eroso antzean ikusi zaitugu, 20 eta 12 arte, baina ezin bukatu eta zuk aipatu duzuna sentsazioa zen deseroso zen dela. Oso, ez da pelotak zerbino zien, ez da enaiz behin ibili zerbino egin, pelotak etzien txarrak, baina ez zekit eninoan jartzen da. Gero frontisen otu gabe gora itezin pelotak eta ni burun, urrengoan atzeo jarri behar dut. Burun sartu atzeo jarri behar nula eta igual gainea eta hoxe, pena horrekin ez ditutela sensazio bilatu, baina beste aukera bat eukiko deu. Da, urrengoan partidu guztua goitxe dut mintzat. Bai, eta gainera hori izaten da ez, lehenengo partidua neurrixak hartu, frontoia ezagutu eta guzti hori egitea garrantzitsua da, gerora norberaren onena erakusteko. Oidek, hemen bakizu, etzio kontra jo erresik eta lehenengo partidua irabazi deu eta suerte horrekin guain beste bat jokatuko deu, baina hoxe, lanako eta imarko txeula ze gaur ateaten bezala hurrengoan zuloa, hasi que... Joanes, bukatu aurretik, Enrique komentatu duelako, atzelari ibili omen zara, orain aurrelari zabiltza, aurrelari atzelari, zer da Joanes? Aurrelari, solo que, hor, Interpolos da jokatze deunen herrin ez da senior zageroik eta venga, libre aiz da garriko izatzen da, eta ondo moldatzen, ez bai, gero Ramirezekin Baños de Rio Tobian jokatu nun, ja jugaraz de conmigo da, venga, jokatuko du eta ondo, guztua haitzen ez, baina gero aurrean uste zait gehiago, aurreko saltxabak izutzi izatean. Danerako gertu, baina Joanes ez dago aurrelaria da. Oidek, horrutziko du, aurrelaria. Bueno, zorionak eta hurrengoan gehiago. Oidek, eskerrik askota, hengo batzuk, bai. Bueno, hau etxek Joanes Sestauren adierazpenak berak esan du, guk eukidugun sentipena ere, berak ondo asko azaldu du, alegia ondo hasi dela, baina gero apur bat deseroso ikusi dugula, Enrique, baina horrelakoetan garrantzitsua da, 22 iristea. Bai, horrelakoetan lanin segidu bida, da ekin, bai, izeten diolo partidu, lehenkotan ondo hasi, da gero apur bat nerviosotu, gozak gaizki urtetan hasi, beste arrotut, trago txarra pastan din partidu. Eta horrek normala di, horrek bestelo bautan pasako jakez da gerua bebaite mendik, 20 urta bebaite horre superetan jakin bida. Bueno, ikasteko eta hobetzeko horrelako egoerak ere gainditu egin behar dira eta gaur Sestauk gainditu du, Ituartek lehen partidan egin duen moduan eta eurek biek lortu dute finale laurdenetarako txartela, gaurko jaialdia amaitu da, urrengo astean ere Kaiolako 2 partidarekin etorriko da Olazar txapelketa eta orduan ere gusto baduzue gu hementxe izango gara gertatzen den guztiaren berri emateko. Beste barik, Gabon eta ondo bizi!